Gaixo, Jonara. Gaixo. Bueno, ze politxe orain esan dezuna, ez? Drogetatik urrutirago, baina zugantik gertuago. Bai. Hori da, ez? Azkenen mezu ederra. Bueno, Jonara, hemen gu beti galdera berdinarekin hasten gea, eta da, zein izan dan komentariorik edo galderarik deseroso edo mingarriena jaso bali madezu zuk prozesu guzti honetan? Ba, niretzako izan zena deserosoena eta gaizki sentiarazi zidana niri, izan zen lagun batek esan zidana da, ni esan nion Hernani sartu nahi nuela, zen arazo pila neukan, arazoa kontatu nizkion, eta ez niola buelta ematen, eta esan zidan, ni ez negoela hain txarto Hernanira joateko, eta nik esan nion, ba, nik ez nuela horrela uste, eta hori min asko esan zidan, gainera, konfiantzazko pertsona bat zen, eta... Bai, askotan, ez dakiz ze irudi egiten degun, ez? Pentsatzen degula, ez dakiz aurkitu beharra daukagun, ez? Laguntza eskatzeko, eta askotan, kanpotikan eman dezakegu, ez? Gauzak ez daudela hain nahasiak, baino barrutik oso nahasiak egon daitezke. Zure burua, ez? Komentatu duzu, maitatzea, ezagutzea, beharrezkoa, ez? Zure autoestimea lantzea. Kontsumoa ekiditeko hori beharrezkoa da. Ez dizut ulertu. Bai, autoestima, ez, lantzea edo zure autoezagutza hori egitea, kontsumoa ekiditeko uste duzu beharrezkoa dela? Eske, ni adibidez, kontsumitzen duenean, ba, nire burua autoengainatzen duen, zeren adibidez, neskekin, ba, arazoak izan ditut beti erlazionatzean, orain ja ez, baino, lehen, neska bati, ni egon nahi nuen neska batekin, beraren gana juteko doga kontsumetzen dituen, zeren lotxak entzen zidan. Nire burua autoengainatzen nuen eta uste nuen, ba, nintzela pixkal Superman bezala. Eta gero etzan hori, ez? Hori etzan, gero zu erreala esaten duguna. Hor, askotan, iten diguna da, ausardi hori eman, eguneroko bizitzan ez daukaguna, gero ikasi barra daukaguna da ez, ausardi hori, zuk hori ikasi ezu. Horain, ausardi hori izaten, ba, sustantzirik edo ezer gabe. Hemen, droga hitza entzuterakoan, zer sentitzen dezuzuk, Jonarat? Ba, nik droga entzutean, etortzen zaizkit, ba, lehen goroitzapen asko, baina ez dira, guztiak ere ez dira txarrak, zeren, ere, droga kontsumitzen hasten zenean, gauzak ez ziren nahi noker juten, zeren, oso plan interesgarria neukan lagunekin, kuadilla oso... Kuadrian oso gertu ginen beti guztiak bakoitza bestearen gandik. Bai, elkarrekin zaudetean, bai, ez? Eta ere daude oroitzapen horiek ba, burure etortzen zaizkit eta horiek onak dira, baina gero ere pentsatzen dut gertatu zaizkian gauza guztiak. Eta bai ematen dit penaz, pentsatzen dut beste modu batean... Egitzazkezula, ez? Bai. Bueno, baina orain esaten dugun bezala, beti ikasten dugu ez esperientziaren bitartez, eta baina esperientzi guzti hori jasota badakizu, hemendikan aurrera gehiago nola egin. Zer betetzen zuen kontsumitzen zendunean, zer betetzen zizun? Ba, ni kontsumitzen duenean, betetzen zuen askotan, ba, bakardadea, zeren nia, hasieran bai egit nituela lagun asko, baina gero denborarekin laguna jaltzen joan nintzen, eta bakardadea, nire bizitzan bakardadea askotan sentitu dut, izan dela nire, ni uste dut nire puntu baxuenetakoa, eta ni uste dut bakartasuna oso garrantzitua izan dela nire bizitzan kontsumoarekiko. Baina ez jendea, batzutan ez jendea nire ondoan ez zegoelako, zen batzutan jendearekin egon naiz, baina ni bakardadean sentitzen nintzen. Bai, eta hori ikastea ez, gurekin ondo egoten, gurekin bakarrik, hori askotan lan asko kostatzen zaigula. Amar, eta ez pilarea hitz egin duzu, amari esan zen nion momentuan ez, laguntza behartzen dula, edo beraiek esatean, nola izan zen momentu hori? Nire amak berak esan zidan laguntza eskatu behar nuela, orduan, gainera, momentu horretan, lehen ja esan zidan laguntza behar nuela, baino, nik ez nuen kasurik egiten, baina gero esan zidanean Hernania juteko nik ez nekien ezer, nolakoa zen, programa eta... Baina, bueno, nik momentu honetan banekien laguntza behar nuela. Eta orduan bai begi honez ikusi nuen, eta aukeratu nuen paus hori emateaz, zeren nahi nuen nire bizitzari buelta asko ematea.
Eta hori da, eta aukerak ditugula bizitza hontan buelta asko emateko, erortzeko eta berriro jaikitzeko. Asi que zorionak benetan eta eskerrik asko gaur arpegia jartzagatik, ze gai hauetan asko kostatzen da jendeak arpegia ematea eta guk uste duguna baina askoz ere gehiago dago. Asi que eskerrik asko Jon Aratz, joan zaitezke berriro Xabier eta Maialena. Mila eskerri Jon Aratz, eskerrik asko.